Egin duzu magia zara. Artzen dut. Horai, hasi gara, malaria ikutzen. Bueno, nahi dutena. Bueno, nahi duzuna. Venga, hola! Baina ez du, dago ikutzen, bestea? Ez dago ikutzen. Behar duzu beste alaztana, Ez que ez dago konektatuta, dago konektatuta? Dago konektatuta. Eta ikutzen duzu fruta, bale? Baina noizeak egiten du kontatzen. Inara alaztana. Gustatu zaizu? Aldatu. Ala! Ikutu beste fruta, bale? Horain zein. Nola egiten Oso maro alaztana. Aldatu. Ese no mancablea, es muy... Venga, oso ondo. Oso ondo, abi. Beitu, ondo kasu... Inez. Baina, hartu behar duzu bizitza. Kable laranja hartu. Laranja. Hau, izan behar duzu beti eskuan, bale? Ikutzen duzu. Ui, ze hain egiten duzu, Ondo.